Ze, ba, zabiltza, bo... bueno, ez que estakin dundi gana así, ze antzerkia, telebista, zate, bueno, a ver, etorkizuneko proiektua. Oin gain, usteot, grabatzen ari zaretela, baina... Oain egia grabatzen. Irabazi arte, bukatzi arte, ostiralen edo astelenen hortxe gabiltza. Vale. Irabazi arte, zer da irabazi arte? Irabazi arte da ETV-ko saio berri bat. Bera, ikusten ari gara ya, irudi batzu. Bera, bera, hoxe, hoxe. Euskeraz eta asteleraz. Euskeraz, euskeraz, vale. Euskeraz. Eta zer da? Eta da, neska talde bat. Bai? Futbol talde bat osatu nahi duna, bai? Eta aurkit hoien nola pues, burrokatzen duten talde hori lortu alizateko. Osa, zailtasunak eta zeri aurre, ez da bakarrikan gogoa izan, baizik eta badira. Burruka, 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 lortu arte. Bai. Eta nik uste dute oso historioa beharrezkoa dala, ez da? Nik uste bai, ez. Bertze, ez? Bai. Bertze pauso bat aurrera, ez? Bai, emakumezko entzat, futbolian emakume entzat oso importantia, nahi? Bai, bai. Gai aldetik, dagoela, oso ondo. Bai. Oso ondo eta oso ondo dago garatuta, oso, oso zaindua dago, o gauza asko kontatzen dira oso ondo dago. Da, zenbat denborako grabazioa da? Bai, 8 aste. 8 aste. Ongi, ekainen hasi ginen 20 baten bai. Eta eten txiki bat eduki gendun. Et baino orain mira, mira, hortxe zu apuntiak hartzen eta bai, bai, otan, aktorea zera. Nior nabit aktore zuzendari. Aktore zuzendari, gaizki jen badute, hortxen dago, taka-taka-taka, ez? Be, ondo izan. Osa, aktoreak eta zuzentzen. Bai, bai, eta gidoi eramaten, eta jakiten nundi datorren bakoitz, horretin ni beti papelakin. Eta ikusten duan ez, oso gaztia dira. Oso, oso. Eta aktoreak edo lehendabiziko aldiz, kamara baten aurrean. Gehienak, hauek taldetxoa bat bidez, lehendabiziko aldiz. Bat izan ezik agian nahi aglan egin dula gehiago, baino adibidez zua, protagonista deula, lehenengo aldia da. Lehenengo aldia. Bihar da usardia, olako zera bat esartzeko eta itxiko eta eskerrak hor dagoen Dorleta oso jatorra, ez da isilduko, eta bua hoze lanian, ez? Zurri munduan ere, emakumek gerota gehiago ikusten dira. Bai, bai, eta gainez arro, Osa, gerota gehiago, gerota gehiago ikusten ditu, eta gainez alaba izan da ere. Eta gainez, taula huekin egin, asko zero beto, eta honekin irabazikute gehiago. Noski. Bueno, honekin iraziko duna amalurra da. Amalurra. Oida. Oida garrantzitsuna. Oso politia. Bueno,